Epe ertain eta luzera begiratu behar dugula. Hain zuzen eta lehengo galderarekin lotuta, bestaldean ez dugu momentu honetan interlokutore bat aurkitzen, baina nik uste dut azken 3 urtetako bide honek, guztiz modu alde bakarrean egindako bide honek, erakusten duela indarrak bilduta, akordioak bilduta, eta autodeterminazio eta konponbidearen aldeko pankartaren atzean gero eta jende gehiago bilduta, gertatzen ari den bezala, kapazak izan gaitezkela herri honetan egoera politikoa aintzinatzeko, eta etorkizun laburrean eta ertainean izan dezakegun edozein erronkari aurre egiteko, ez? Eta nik uste dut hori dela azpimarratu behar den faktore bat, ez? Alde bakartasuna balio behar du herri presioa gero eta handiagoa izateko, momentu hortan, aldebiko dinamika hortan sartu nahi ez duten hoien jarrera inmobilista horiek jasangaitz, jasan ezin bihurtu arte. Berrezkidetzea hitz egiten ari gara, Ezker Abertzaleak 2 gauza esan ditu. Bata, berrezkidetzea ez dugu ulertzen denok lagun egitea bezala, baizik eta hainbeste faktura pasatu egin digun gatazka baten ondorioz, gure ustez, lan egin behar dela zuzen Euskal Herrian bizi garen kultura politiko guztiok elkar onartu dezagun. Eta bigarrenik, berrezkidetzea Ezker Abertzalearentzako kontzeptu garrantzitsua da, zuzen, Ezker Abertzaleak edozein pentsatzen dut, edozein partidu politikok, edozein kultura politikok bezala baduelako aspirazio bat, eta da herri hau gobernatzea. Eta herri hau gobernatu nahi du biztanlego guztiarentzako. Zein izan behar du Ezker Abertzalearen jarrera eta zer egingo du aurrerantzean ere bere biktimekin. Argi dago zer egiten ari den beste biktimekin, baina zer asmo du egiteko bere biktimekin, bere beti ere kakotxen artean. Bai, guk uste dugu lehenik eta behin importantea dela biktimei buruz hitz egiterakoan gai hori hartzea izugarrizko kontuarekin. Beti pentsatu izan dugu, hau ez dela afera bat termino ideologikotan edo eztabaida ideologikotan neurtzen aldena, baizik eta hau dela pertsonari bere barne muinean, bere barneen baitan eragin dion kontu bat, min handia dago, oinaze handia dago, metatuta eta batzutan beti pentsatu izan dugu eremu honetan kasiko bea dela deus ez egitea, ezer txarrik egitea baino, edo behintzat biktimen aldetik gaizki hartu daiteken zerbait egitea baino. Norabide hortan, guk uste dugu, hemen egonda eta oraindik ere badago bortxazko adierazpen asko herri honetan, eta alde guztien aldetik biktimak izan du direla, ez? Eta biktima horiek behar dute aitortza, eta biktima horiek guztiek behar dute gizarte honek eskaini beharko dien erreparazio mota bat, ez? Hori kostako da egitea, denbora asko beharko dugu, baina nik uste dut igande honetan Ezker Abertzaleak bazuela helburu bat, eta zen aitortzen hastea bere beste aldean, Ezker Abertzaleak defendatzen dituen parametro ideologikoetako beste aldean, badagoela komunitate zabal bat, violentzia bat zehatz bat etarena zuzen pairatu egin duena urtetan, eta norabide horretan beharrezkoa zela Ezker Abertzaleak berriro ere alde bakartasunetik urratsak ematea, eta hor sufritu egin den guztia eta min hori aitortzea. Nola baloratzen duzu une honetan Aralarren posizioa eta horren alde eta kontra barruan ere igartzen ari diren posizio desberdin horiek? Nik uste dut Aralarrek ordezkatu duen esparruak kuantitatiboki erreparatu beharrean nik uste dut kualitatiboki baloratu behar dugula. Eta nik uste dute guztiok daukagu iraganeko motxila bat, gauza horiek gertatu egin ziren neurrian mina eta kostitxar asko eragin zutelako, ez? Baina nik uste dut tripatik egiten den diskurtsotik haratago jakin behar dugula buruarekin pentsatzen eta momentu honetan importantena ez dela nondik zatozen, baizik eta nora joan nahi duzun. Eta nora joan nahi duzun hortan kontatu egin behar dugula herri honetan
ezkertzale eta abertzale sentitzen diren guztiekin. Fronte zabal horren ondoren, urrengo urratsa fronte abertzale bat alda. Nik esango nuke guk ez dugu inoizuko egingo ez PNV-rekin, ez inorekin hitz egiteari eta posible izan daitezken denetariko akordioak erdiesteari, ez? Problema ez da hainbeste gurea, nik uste dut gainera posizioak aldatzen ari direla. Ezker abertzaleari ere nik uste dut aitortu egin behar zaiola halako, ez dakit nola esan, baina bigarrengoaren papera eman diola bere buruari PNV-ri begira historikoki, baina nik uste dut hori dagoeneko errotik aldatu duela. Ezker abertzaleak izugarri ikasi egin du, ez naiz urrunago joango, baina 2006ko prozesutik, badaki zehazki zer espero dezakeen PNV-ren gandik, eta gainera badaki zehazki zer espero dezakeen momentu honetan dagoen PNV-ren gandik, ez? Eta ez naiz gehiago zea luzatuko hortan. Beraz, guk jarraituko dugu bide hori esploratzen eta etengabeko eskaintzak egongo dizkigu akordio politiko handitara heldu ahal izateko. Prozesuaren barruan zure ustez zer eman dio nazioarteak, nazioartetoko komunitate deitzen zaion hori. Horrek eman dio Euskal Herriari, eta aurrerantzean ere, ze uste ekarriko diola, edo zein da nazioarteko komunitatearen eskaintza Euskal Herriarentzat. Bueno, lehenik eta behin esango nuke ezker abertzaleari asko eman diola, ezker abertzaleari. Urtetan, esango nuke, hamarkadak dira guk jakin izan genuela identifikatzen munduan zehar ematen ziren hainbat prozesutan irakaspideak ateratzeko aukera, ez? Eta gehien bat egin genuen, herri ezberdinetan egin genuen, baina bereziki eta intentsitate handiz Irlandako Errepublikarrekin eta baita Hegoafrikako ANC-ko jendearekin, ez? Beraz, bi mugimendu horiek lehenik eta behin, nik esango nuke laguntza handia suposatu dute ezker abertzalearentzat, bere posizio politikoen garapenerako, ez?